Ingurumenaren nazioarteko egunaren testu inguruan, zientzia komunitateak ohartarazpena egin du. Biodibertsitatea azkar ari da galtzen eta berau da pertsonen eta planetaren osasunari eusten diona. Ingurumenaren parte gara, baita arazoaren parte ere, irtenbidearen parte ere izan gaitezke. Gaur gurekin, Urdin Elortza Gipuzkoako Mendi Federazioko senderismo eta ingurumen teknikaria. Mendira eramango gaitu, mendi bilbidetan barrena joango gara. Urdin, kaixo. Urkopean gauz orain, baina Ibarren bizi garenok eta gora begiratuta badakigu mendi zinguratutako edo mendi lurralde batean bizi garala, populazioaren zati handiena herrigunean bizi da, baina esialdian eta hori nabarmen geratu da pandemia garai honetan badugula mendirako zaletasuna edo joera. Bueno, hori garbi dago asko, Gipuzkoako gizartea oso mendizalea dela garbi dago, bai datu askogatik. Adibidez, 17.000 federatu inguru gara mendi federazioan, horrek ez dago esan nahi 17.000 pertsona dabitzela mendian, askoz gehiago dira. 17.000 dira federatu direnak. Horrek asko dabitzenak. Horrek asko dabitzenak. Osak, imaginau, ez dago horren daturik zenbat jente dabile mendian, baina nik ustot, gizartaren zabala handi bat, ezin dugu daturik jarri. Baina eske gero, betik esaten duguna Gipuzkoari buruz da, hori ez, koten gai hori oso polita dela. Gure herriak daude 200 kota horretan. 200 metroko kotan hasi dira baserriak eta baserri auzoak. Ja 600-800 basoa, eta 800-etik gora mendia. Orduan oso eremu txikian, bizi gara, herri urbano industrialak, baserria, basoa eta mendia. Oso txikia gara, urbanoa gara, industriala gara, baina oso landa eremukoak eta nekazal eremukoak bai. Dana, herri txiki eta landa eremuko herri bat da Gipuzkoa. Mendira joateko edo mendira hurbiltzeko modu asko dauz gainera, tontorrerako edo perretxikotarako joera eduki genduan, gero eta indar gehiago dake ibilbideek, ez? Tontorra beharrean ibilbideak be, eta korrika eta bizikletan be, gero eta jende gehiago joaten da mendira. Joateko moduak igual aldatzen dira, baina mendia hor. Bai, nik uste hori, garbi dago, Gipuzkoako gizarteak eta Euskal Herrikoak oro har eduki dauela mendizaletasun propio bat, berezkoa, beste leku batzuetan ez dauena. Ez dakiz egati dan, oso herri zaharra garielako edo, baina ibiltaria garielako. Baina oin badaoz beste boom batzuk, beste esplosio batzuk, bai lasterketa, korrikalarien lasterketa, bai mendi bizikleta badauka boom bat, eta oraindik etorriko dana da bizikleta elektrikoarena, badago, baina badator, oraindik ez da guztiz etorri, eta azkenean denon jolaslekua da, aisialdi lekua da, denontzako lekua da. Egin behar duguna da, ondo orekatu, erabilera, danontzako lekua da, baina baita moda kontua bat dira, oin lasterketa dauz, korrika lasterketa dauz modan, eta bumba dau, eta jente gaztea eta indartzua. Baina azkenean jente gazte hori eta indartzu hori sartuko da, eta azkenean senderismora edo betik egongo da naturara lotua, betik egongo da mendira lotua, ez dira egongo bizitza guztia korrikan, edo bai, ojala. Baina esan gurutena da, modak izan da, azkenean inporta dozkuna da, mendiareko, naturarekiko lotura, natura eta aisialdirikiko lotura hori. Guztot, ona dela denontzat, osasunarentzat, landa ekonomiarentzat, gure lurraldea ezagutzeko, kultura ezagutzeko, gauza ona da. Mendian aisialdia pasatzea Gipuzkoako gizartean. Uda hau bereziki aproposa dator, kanpo jardueretarako, mendirako, eta urrutura joan gabe gure lurraldea Gipuzkoa ezagutzeko, eta apropos horretarako, Gipuzkoako Foru Aldunditik eta Mendizale Federazioarekin eta Parketxe Sarearekin elkarlanean landu duzuen webgunea, ez da? gipuzkoanatura.eus, hor aurkituko dugulako baliabideak horretarako, mendira joateko. Bai, hau, aspaldetik datorren proiektua da, berez da gainera bi webguneen elkartzea, alde batetik zegoen Gipuzkoa oinez, bestetik mendiz mendi, mendez mende. Gipuzkoa oinezen zeuden Gipuzkoako
ibilbide homologatuak batuta, mendiz mendik eskaintzen ebena zen parketxeetako eskaintza, orain egin dena da bisak ustartu. Bisak ustartu eta alde batetik, Gipuzkoako 6 parketxeek ematen dituen egitarau, agenda, ingurumen kulturala, horren gaurkotasuna, eta bestetik, Gipuzkoak eskaintzen duen 2000 kilometro homologatuen informazio zehatza. Errez esaten da, baina 2000 kilometro asko dira. Ez dako hau denborarik da osoan horretarako. Ez ba, esan gurot, Gipuzkoak kilometro, ibilbide homologatu kilometro pile bat dauzka. Eta gainera, lehen gehiago, izan da prozesu oso luzea, oso ordu bete beharko geben hori da hori berba egiteko, baina azkenengo 10 urtetan egin duguna da gutxitu. Kilometroak gutxitu eta pixka bat ordenatu. Izteko, orain, labur bilduz izateko. Daukagu, 500 kilometro GR. GR-ak dira, marka txuri eta gorriak eta euskanak, eta dira ibilbide luzeak, bai? Egun bat baino gehiago egiten direnak. Gero, parketan bakarrik, parke naturaletan, 5 parke naturaletan, Aiakoarria, Aralar, Aizkorri, Pagoeta eta Geoparkean, dauzkagu beste 500 kilometro homologatu, bai? Eta gero, sare municipala dala herriak dauzkaten ibilbide homologatuak, TDR eta SL-ak, izango lirakela txuri horiak eta txuri berdeak, txuri horiak izango lirakela egun batean egitekoak eta txuri berdeak familia giroan, 10 kilometrotik berakoak, horrek beste 800. Osea, badago non ibili. Asko. Eta non aukeratu, maila desberdinak eta plan ezberdinak. Zaitasunaren arabera, zure forma fisikoaren arabera, hor webgune horretan dakotzu informazio guzti hori, zure esperientzia, forma fisiko edo gogoaren arabera, aukeratzeko zein dan zure udauntako plana. Edo herriaren arabera ere bai. Herriaren arabera, bilatzailean sartu zeke Eibar. Eibarren zer daukagu? Hau eta hau. Edo Donosti inguruan zer dau? Esaten dutzu, ze ibilbide homologatutaz gabiltza, Eta homologatuak zer emuten dutzu, markak jarraituaz, nolabaiteko segurtasuna emuten dutzu. Ibilbide horretan etzarenaren galduko segurtasuna. Zaten, marka jarraituaz, kotxea utzi duten lekuan da helduko naiz. Edo joango naiz, kotxea utzi eta beste herri batera dan hartuko eta autobusa. Hori egiteko segurtasuna, ez badakotzu esperientziarik, edo ez badakotzu maparik, edo ez badakotzu dagoeneko bihar dozun informazio hori, ibilbide homologatu honek jarraituta, helduko zara, zure helmugara. Webguneak 4 atal nagusi dakaz, naturparkeak, biotopoak, ibilbideak eta parketxeak jasotzen dira, horrela sailkatzen da. Eibarren biotopoa gertu xamar bai, Zumaia deba inguru hortan badakagu, ez da Eibar, baina hor dago Geoparkea, ez da, naturparkerik ez dakagu Eibarren, parketxerik ere ez, ibilbideren bat eukiko dugu, ez da. Mendira joaten gara, baina... Asko, nik beti ikusi dut, Eibarbe bai, lau tontorren babespeian, dakotzue hemen Urko, dakotzue Kalamua, dakotzue Karakate eta Egoarbitza. Lau tontor horrein artean, sarea, azkenean ibilbide homologatuekin sortu nahi izan duguna da sarea, zatek, Eibarretik urten eta ibilbide homologatu bat jarraituz nora joan neike. Joan zeke Debaraino, Debatik Donostiraino, eta Donostitik gura gozu Baionaraino bebai, jarraituz, eta Bilboraino bebai. Ez gara Gipuzkoara mugatuko. Osa, ibilbideak berez jarraitzen daue. Eibarretik jarraituz, helduzeke Arantzazuraino bebai, ibilbide homologatu jarraituz. Gero, arratealdian be, arratealdian badau nolabaiteko nahazmena, zetik egon da hiru ibilbide, bai Eibar eta bai Elgoibarreko udalan artian dauden ibilbide nahazmena, eta justu oraintxe gabitz lanean, arrateko ibilbidea ermita desberdinen ibilbide bat
sortzeko asmotan, baina lanean ari gara oraintxe eta horrek tardatuko dago 2-3 hilabete ez dakigu oraindik zenbat. Hori oraindik ez dago gipuzkoanatura.es webunean, hori lantzen ari zarete, momentu honetan uste dut edo okerrez banago, Eibar ikusten duten 3 ibilbide daudela webunean, Elgoibartik eta ez dakit Kalamuara iritsiko dagian, Elgoibartik abiatzen dana bat, Elgeta aldea ikusten du uste dut beste batek, ez da? Hori da, hori izango litzake G121 Bizkar, G121 bere jaiotzeran zan Gipuzkoako itzulia. Eta Gipuzkoako itzulia beti pasatu da, izan da Eibarretik. Baina lehen gainera Ermuara joatezan da Ermuatik joatezan Elgetara. Orain, sartu duguna da Gipuzkoako itzulia Gipuzkoako mugetan. Orduan orain, erdi-erditik pasatzen da Gipuzkoako itzulia. Kalamuatik jeisten da Eibarrera eta Eibarretik Elgetara doia zuzenian, Elgetatik Kanpansarrera, Kanpansatik Udalara, Udalatik Gatzagaldera eta handik Arantzazura. Hori da bat. Eta bestia, zuk esaten duzuna, bestia izango litzake justo, hor Elgoibarrekin mugan, izango zen 285 Mendibai ibilbidea, eta horrek egiten dauena da, hori proiektu barrisa da. Dia, Gipuzkoako 5 errekarruak zeharkatzen dauen ibilbidea. 285 GR 285 Mendibai ibilbidea da. Eta orduan, azten da, precisamente Kalamuan, jaizten da Elgoibarrera, Elgoibar Karaketera, Karaketetik Madarixara iten dau Izarraiz guztia Azkoitira, Azkoititik igoten dau Odriatik Ernio aldera, handik Tolosara, Tolosatik Leitzaranera, bukatzen da Behobia. Luzea da, baina bukatzen da Behobian. Ibilbide hori darrixa da, eta nahiko atletikoa da, esan horrek ez. Etapa luzeak dira, 25 gora, desnibel handiak, baina, bueno, hor daude, bai. Azkenean gura izan duguna bai da, perfil guztietako eskaintza emun, ez? Osa, jente oso atletikoa dauela badakigu, orduan, GR hori da, bueno, 5 etapetan inbiarrien egin daiteke 10 etapetan. Eta ez da osorik inbiarri be, Ibarren joera ondixa da barraterakoa, eta familixan Arrate San Pedro eta buelta. Azkenean guk hor planteatzen dugunean Gipuzkoako ibilbide sareak hori da eskaintza. Sarean, zu moldatzen zara, zuk egiten duzu zure plana, hau da ibilbide bat, baina nik ez dakot hemendik Donostira joan biharrik, nik egiten dut bakarrik Debara eta kitxo, ez dakot Arantzazuraino heldu biharrik, heltzen nahi Oñatira eta kitxo, zu moldatzen duzu zure ibilbidea, zeure behar edo nahiaren arabera. Bideetan gero eta gehiago ikusten dugu seinaleak, distantziak, denborak hortan egiten duzuelana, eta askotan ez, nire buruari galdetu izan dut, eta zelan kalkulauko eta dabe, zenba denbora behar dan leku batetik bestera, klaro, pertsonatik pertsonara egongo da aldia, nola kalkulatzen da hori? Galdera hona da, zetek askok egiten didate. Erabiltzen duguna da, MIDE deitutako metodo bat. Eta MIDE metodoa da, Hueskako Federazioak sortu duen metodo, formula matematiko bat, nun eta sartzen duzun programa baten informazioa, eta informazio horrek zer zaten dau, distantzia, bide mota, desnibela gora eta desnibela bera. Eta horrek ematen dizuna da denpora batzuk. Distantzia badaukazu, GPS-arekin neurtzen duzulako, baina denpora emateko, batez beda hori dela, pixkaz, hemendik urkora joatea, nik egiten dut ordu bete eta beste bat egiten da 20 minutu. Berak egiten duena media bat, baina media hori betik izaten da nahiko ahulenari begira, esango neke, ez? Lasai egitekoa. Lasai egitekoa, ez da korrikalari baten media. Orduan ikusten duzu, hemendik Arantzazura jartzen dugula 11 ordu, bueno, da nahiko media luzea hartuta, nahiko zabalen hartuta. Ez beldurtzeko esango getzak jendiari orduan. Hori da. Ez beldurtzeko, baina baita jakiteko, bueno, poliki baldin bazoiaz, beteko dozula. Pixka bat da baita animatzeko, zu, nik 11 ordutan helduko nahiteke, zatik ez, ni oso moten nabil. Ez, inkaso. Oso azkar zabit, ingo zu denpora erdia. Eta seinale horrek egon arren, alanda be, batzutan galdu itzen gara. Edo desbideratu, ze galdu, ez hainbeste, galdu nik uste gutxi galtzen gara, baina desbideratu. Alde batetik, baita galtzea polita da. Bai. Galtzen zarenean, gauza desberdinak aurkitzen duzu eta leku ez ezagunak.
Gero hori, Gipuzkoan galtzea bez eta Pirinioetan galtzea, ez da gotzu 3 ordu etzara gongo galduta, gongo zara ordu bete, azkenean helduko zara baserri batera eta galdetu eta, bale, herria, bale. Osea, hori alde batetik. Galtzeko bildurrik, bueno, bai, segun eta zen, gaurko guraldia moduan baldin badaku, bai, igual hau zeik, Baina bestalde bai, askotan guk daukagun arazotariko bat da mantenimentu falta. Eta galtzen baldin bagara da, edo bidea zikina dagoelako, edo pintura ez dagoelako ondo, itxuragatik beste bide hartzen dugulako. Hori da, bestea dago hobeto eta ez, zikina zegoena da bide ona. Eta orduan hori da, eta hori zer da, askotan oso erresa da ibilbide bat sortzea, ez da oso garestia ibilbidea sortzea, baina gero ahaztu egiten zaigu ibilbide hori mantentzeko aurrekontu txiki bat mantentzea urtero txiki bat. Eta hori da asko pasatzen den gaitza, Gipuzkoan eta aldeanetan, aldeanetan. Nik estatu guztiko federazioekin daukate harremana eta arazoa danetan da hori, inauguratzea gustatzen zaigula, baina gero mantentzen ahaztu egiten garela. Mantentzea garrantzitsua da, dagokionak mantentzea, baina gu geube mendiragoa zenean errespetuz jokatzea eskatzen duzu, Bai, bueno, eske lenguarekin lotuz, boom badago, jente asko dabil, eske azkenean be pasatzen dena da hori, pixka bat, bueno, gero konfinamenduan pasatu dana, konfinamenduaren ondoren ikusi dugu zela atera jendeak kirola egitera zorua moduan alde guztietan, pasioan, bizikletan, baina gero hori, bai hirietan eta bai herrietan azkenean bizitza ez da hain desberdina, pixka bat dano bizi gara estresatua, lana, umeak, korrika alde batera bestera, eta naturak moten dozkuna da, pakea eta lasaitasuna, eta nik uste gero eta bihar gehiago daukogula, eta eukiko dugula, esatea, bueno, oazen asteburua lasai egotera. Kirol intentzua egin edo lasai egotera. Osea, maila desberdin asko dauz. Eta horrek zer dakar, jente mota desberdin asko. Osea, lehen mendizalea etzana ere orain badator. Baina ze pasatzen da, eskubide berdina daukagun danok. Bai mendizaleak lehendik ginenak eta nobato bat dena. Orduan zer egin behar dugu? Arautu, norma batzuk jarraitu behar dugu. Guk, ez dakit, aspalditik mendian dabienak, badaki ezin duela kalamua puntan, platanoa, lehen hasiera baten platanoa nazala, ez zaten geben... Organikoa da. Baina, 50 pertsona pasatzen bagara kalamuako puntatik eta danok platanoa zala bota, pixka bat hori da. Arau batzuk euki behar dugu danok, eta horretarako, Mendi Federazioak eta Diputazioarekin batera, egin dugu kanpaina bat aurrek urtean, eta gabiltz jartzen plaka hau, abeltzaintza paisaje ganadero leloarekin, baina hemen QR baten bitartez, azaltzen dutzuena da dekalogo bat, 10 arau, elkar bizitza bat egiteko, bai gu eta naturaren artean, eta gero bai ez dugu ahaztu behar, landaremon jendea bizi dela, baserritarrak bizi direla. Eta ni oin urkora baldin monoa, hemen etxe aurrean izten baldin badut kotxea, begoal traban izten dutela. Orduan, holako gauzak gabiltzen hemen esaten. Kotxeak ez utzi baimenduta ez dauzen lekutan, ez dakit, frutarboletatik zagarrik ez hartu eskatu jabeari, seguramente baimena emango dutzu, baina baimen barik ez hartu. Holako gauza basiko batzuk, oinarrizkoak direnak mendian gabiltzarentzako, baina badagoena jendeak ez daukanak jakin beharrik, orduan pixka bat gure lana da hezkuntza lana. Hezkuntza bat eman esateko, zu gauza batzuk egin dezakezu, beste batzuk ez. 10 arau dekalogoa gipuzkoanatura.eus webunean ere bai, QR kodearekin, mugikorrarekin mendian topatu dezakeuna, baina etxetik atera horretik ere webunean badago, irakurri daiteke. Bai, hobe etxetik atera horretik. Parketxea, biotopoak, mendibilbideak eta zer dakagu webunean? Eta parketxetako agenda. Hori da. Agenda zabala. Mendibilbideak gaur egun asko hor jasota, baina asmoa eguneratzea eta gehitzen joatea, ezta? Bueno, eske gauza bizi bada.
horreik batzuk deskatologatu eta beste batzuk sortu egiten dira. Orduan gauza bizi bada. Eta gero, parketxetako agenda astero gauza berria daude. Eta daude, aurrekoan Arantzazuko zuhaitz motzen baso bat ezagutzeko ibilbide gidatuak. Gauez izarrek ikusteko ibilbideak. Osea, izugarrizko eskaintza dago, batez be asteburutan, familia artean edo lagun artean, parketxetara joan eta han dagoen ekintzak ikusi eta parketxetako ekintzak egiteko. Betik, natura, kultura eta kirola uztartuz. Osea, hiru elementu horrei dira. Mendi ibilbideak, natura eta kultura. Hori da... Planak egiteko baliabide ezinbesteko orduan. Nik uste dut, aurten, niretzat betik izan da hau tresna oso egokia, baina aurtengo uda raro hontan ezinbestekoa. Ez gara oso urrun joango, eta orduan ikuste dut garaia bertan gelditu eta Gipuzkoako 1000 txoko dauz, 1000 ibilbide dauz, zatek azkenean beti joaten gara leku galetara. Beti, egunero, astebururo. Txindokira, Erniora eta Aiako Harrira, tontorrera. Eta hemen Kalamuara. Hori da. Eta hor jente pila bat, baina ez dakitu zenbat lekutan egongo ginake bakarrik. Distantziamendu sozialaren biharrik etzan egongo. Kaso ingo dizugu, eskerrik asko Gordin, informazio guztia emateagatik. Ez horregatik, hurrengora arte eta nahi duzunerako.